Bueno, azkeneko federazioarekin egindako azkeneko bileran azaldu genien, ez? Galdetu zigutenea guretzako garrantzitsua zen partide hori, garrantzia ematen genian. Eta bueno, erantzun genion, garrantzitsua izan litekeela, baina gaur egun ez dela nahikoa. Duela 20 piku urte, ba, eredu hau abia jarri zela, eta zentzu honetan uste dugu, eredu hau agortu dagoela, partidu alburu gisa, eta federazioaren kutsa edo egiteko edo loditzeko eredu moduan lortuta agortuta dago urrats gehiago egin daitezke, eman daitezke, urrats egingarriak eman daitezke hori eskatu genion federazioari eta zentzu horretan uste dugu bai, agortu dagoela eta urrats kualitatiboak emateko garaia dela eta gainera posible dela urratxeik ematea. Bueno, hemen egin beharko litz, hemen atal desberdinak aurki egin ditzazke, ez? Batetik, estrategia oso baten ikuspegitik, hau da, orokortasun batetik, eta helburua nazioartean futbolaren kasuan, beste egin kirolen kasuan, baina adibidez, ez? Futbolaren kasuan, zikatu bat litzatek helburu zehatz bat, eta helburu zehatz bat hori izan behar da, FIFA-ko kide izatea, horretarako UEFA-ko kide izatea lortu behar da, eta horretarako lehenbizi estrategia mankomun bat jarri behar da abian. Gu aspaldian presa gaude ez horiek estrategia hori adosteko, baizik eta guztion artean gune bat irekitzeko, antolatzeko, nun estrategia bat erabaki guztion artean eta guztion artean aurrera eraman. Horrek bere fina, bere azkenek urratxetan, hainbat pausu gai zugozatu beharko lituzke, batetik Espainian federaziotik irtetzea, adibidez, antolakunde nazional bat burutzea, Euskal Herria nazioarteko kide izango da soilik bere burua nazio modan aurkezten duen unean, eta horrek nahi eta nahi ez federazio nazional bat izatea eskatzen du, ezta? Gaur egun urrats hori ere ez da eman, ezta? Baina zer gertatzen da, pasadan azaroan, bigira izan genuen federazioarekin, alde biko bat, duela 6 bat urte ez dugula bilerarik izan, eta zentzu horretan positiboa da txakidetza hori lortu izana, baina hor plantatu genien, epe laburrera guk ez genuen orain aipatu ditudan maksimoak eskatzen, alderantziz eskatzen genuena da egun blokeoa edo blokeotzat ulertzen dugun egoera honetik irtetzeko bitarteko urrats batzuk, eta adibide zehatzak plantatu genizkion, ez? Adibidez, planetut genion, posible zela eta jada. Osea, agian datorren urtera begira, posible dela nazioarteko txapelketa bat antolatzea, hiru, lau, nazioarteko selekzioen artean lehiatzea, eta ez dugu ja, lehia horrekin, nazioarteko txapelketa horrekin, jauzi bat emango litzatekela. Badakigu kilariek pres daudela planteamendu horrekin, eta faltadan gauza bakarra borondatea da, guk aurkariak ere eskaini genizkion federazioari, badugulako guri eskaini zaizkigu. Hainbat aurkari, orduan aurkari esan genien hori aurkariak genituela, eta guztia dago prest, elementu bakarra falta da, eta elementu hori borondatea da. Gaur egun Euskadiko federaziotik ez duk esango federazio guztia, baina federazioan nahiko pisu eta indar daukaten hainbat sektorek oso eroso bizi dira gaur egungo egoeran, eta gainera Espainiar federazioarekiko nolaiteko dependentzia politikoa eta ekonomikoa ere daukate. Bueno, galdera hori errantzuteko, nik egingo nukeen ahalen bizi da adibidez Katalunia arazo egitea. Zergatik. Kataluniak lortu du 20 kiroletan selekzio ofiziala azkeneko urteetan. 20 kiroletan, oso urrutik daude. Eta aztertu beharko genuke, ez? Eta gainera galdetu gure buruari, nola da posible Euskal Herri batean, nun kirolariek Katalunia baino prestutasun asko handiagoa azaldu duten, nun mobilizazio aldetik, masa ekimenen aldetik, eta, bueno, zait bera, ez? Plataforma moduan, Kataluniakoa baino asko zaratago joan da, aldarrikapenaren neurrian, zer gertatzen da hemen Kataluniatik hain urruti egoteko, ez da? Eta estatu beharko lirateke, galdera horri erantzunak bilatu beharko genituzke, edo estatu beharko genituzke, ea zer gertatu den Katalunian, ez? Eta Katalunian Euskal Herrian ez bezala, edo EAN ez bezala, inbertsio politiko bat, egon da, politika publikoek, bitartekoak, bideratu dituzte, ofizatasunean helburu hori lortzera. Katalunian batetik, betako plataformak laguntza dauka, baina bestetik Kataluniako gobernua bera implikatu egiten da
nazioarteko baliabideak ere erabiltzen ditu federazioi babesa ematen die, babes ekonomikoa, nazioartetze ari begira, babes diplomatikoa, dituen kontaktuen bitartez. Hau da, benetan bertako instituzioen aldetik inbertsio, benetako inbertsio bat egin izan da selekzioen inguruan, hemen ez. Eta hori da faktore garrantzitsuenetariko bat. Hemen paradoxikoki hauteskundeetan edo klase politikoak Katalunian baino askoz gehiago hitz egiten du ofizialtasunaren inguruan, azkeneko Gasteizeko legebiltzarreko hauteskundetan adibidez bi alderdi bat, baina batez ere AJak hitz egin zuen ofizialtasunaren inguruan, ez? Zer gertatzen da gero? Ba, botuak hartzeko horri buruz hitz egiten da, baina gero politika publikoak zentzu horretan hori eskuratzeko politikak abiatzerako orduan askotan aurkakoare egiten da. Adibidez, datorren urtera begira aurrekontuak onartu ahal izateko badakizue AJak PSOErekin akordio batera iritsi dela, eta bueno, akordio horretan PSOEk PNVren EAJak aurkezturiko aurrekontuak bozkatuko ditu, baina horren truke adibidez EAJak konpromisoa eman du Espainiako bi txapelketa Euskal Herriak hartzeko. Hori da tamales gaur egun dagoen errealitatea, ezta? Zer egin guztien aurrean, ez? Dauden agente desberdinen inguruan, kirolariak salituak bera eta gizartea bera, ezta? Kirolariak egia da haien aldetik prestutasuna behin eta berriro azaldu egin dute azkeneko urteetan, zentzu horretan ez dago dudarik, eta gainera badakigu hori, ez, urratxe gehiago nahi dutela, eta gainera haien aldetik haiei dagokienean prest dudekela urratxoik emateko, ezta? Zer gertatzen da, nire ustez, kirol esparruan egun atomizazio maila handia dago eta falta da hausnarketarako gune bat. Kirolariak, zaletugoa, jendarteko sektore desberdinak, guztiek bat egin eta nun estrategiak guztien artean, aman komunean, diseinatu eta aurrera egiteko gune bat falta da, ez? Hori da, agian epe laburrean, dagoen erronkarik garrantzitsuena, elementu guztiak integratzea, benetan herri mugimendu zabal bat artikulatu ahal izateko, eta benetan sozialki indarra dauka euskari hau, benetan klase politikoa batez ere, eta federazioak mugitu ahal izateko edo mugiarazteko, ba hori ez, benetan mugimendu zabal bat artikulatu. Eta horretarako lehenbiziko urratsa izan bako litzateke guztien artean hausnarketa aman komun batera iristen saiatu, eta gerora guztien artean ere ibilbide horri bat zehaztu. Hemen gezur asko esan hori da, plantatzen da estatu baten beharra, argi dagoena egia da, estatu izan da automatikoki egia izango genukela aukera, baina egia ez dena da, estatu izan gabe ezer ezin dela egin. Hori gezur borobila da, eta gainera apropos, batez ere, ofizialtasun aldeko sektoreak nekarazteko edo eginiko saiakeren barruan tokatzen da, ezta? Printzipioz, futbola kasu, esamako dugu lehenbizi gauza oso garrantzitsu bat, eta da, kirola, nahiz eta horrela ez iruditu nazioarte mailan, guztiz pribatua da. Selekzioi buruz hitz egiten dugu, selekzioez hitz egiten da, eta ematen du selekzioiek ordezkatze dituztela estatuak edo nazioak, eta hemen desberdindu beharko genuke plano simbolikoa eta benetan plano juridikoa edo pitzat testuan, legeetan eta arauetan jartzen dela. Simbolikoki egia da lurraldeak nazioak ordezkatzen dituztela, baina legeari dagokionean eta letra irakurrita guztiz kontrakoa da gertatzen dena, ez? Lehenbizi selekzio guztiek elkarte pribatuen ordezkariak besterik ez dira, elkarte pribatuak dira, Espainiako Futbol Federazioa elkarte pribatua da, FIFA eta UEFA, FIFA mundu mailan eta UEFA Europan elkarte pribatuak dira, eta elkarte pribatuak diren enean haien araudi propioak dituzte. Zer gertatzen da? Hori horrela izan da, horrek frogatuko luke ja, soilik hori horrela izan da, ez daukala zer ikusirik norberaren lurraldaren estatus juridikoak ez dukela zer ikusirik izango benetan horra sartzeko edez aukerarekin. Nola ulertu behar dugu hau ez Futbol Federazioa? Futbol Federazioa ulertu behar dugu klub baten moduan, klub itxi baten moduan, non sozio batzuk dauden, ezta?
federazio munduko federazio desberdinak eta UEFA Europako federazio desberdinak, ezta? Eta hoiek egia da arau batzuk dituztela. Duela gutxira arte adibidez jartzen zuten nazio orok zeukala eskubidea eta bueno, hor adibidez nazio zer da nazio zer da nazio hor badago jokorako aukera handia, ez? Espainiak arauaren artikuluari aldatu zuen eta bueno, bere eskari baten ondorioz ja da nazio ez gain jartzen zuen nazioa estatu estatu gisa ulertua, ez da? Vale, hori egia da. Baina horrez gain badaude badago beste hainbat artikulu araudi horretan zeintzuek albideratu dezaketen ba guk Euskal Herriak jokatu izatea. Lehenbizi Feroe uartean kasua aipatu beharko nuke. Feroe uarteak Danimarkako uarteak dira, baina selekzio propioa daukate. Hori da eta FIFAko estatutotan hala saltzen da. Hori da estatu baten baimenarekin edo zein lurraldek naiz eta estatus izan aukera hori izango lukeelako, ez? Baina bueno, orain esango duzu, baina eske Espainiar estatuarekin hori ez dago zer egiterik eta bueno, kasu horretan ezin dezakegu zer egin. Eta bueno, egia da, zentzu horretan zaila dela eta egia da ere, zentzu horretan araudiek gaur egun UEFAko eta FIFAko araudiek ez dutela albideratzen Euskal Herria bertan integratzea. Kontua da, estrategia bat landu beharko genuke finean kontu politiko bat delako eta da borondate politikoen kontua eta gero bigarrenik eta agian garrantzitsuen da nazioartean mailan dagoen indar harremanaren ondorioa. Hau da, Euskal Herriak nazioartean bere lana beste hainbat aliatuekin batera ondo egingo balu eta estatu Espainiar estatua gaindituko balu ofizialtasuna lortuko zuken. Ez ditzatekin inolako arazorik egongo. Baina lehenbizi hori da prestatu beharreko erronka, ezta? Nazioartetxe ere begira, aliantzak bilatu eta UEFA-n eskaria lortu. Finean nazioarteko borroka bada eta nazioarteko borroka dela diodanean da hori, ez? Batez ere diplomazia lana eta bozka haiek irabazteren inguruko lana. Bien bitartean zer? Aipatu behar dugu ere nazioarteko erakunde hauek batez ere negozioak dira, enpresak dira, nazioarteko elkarteak dira, baina kuriosoki adibidez guztiek edo gehienek egoitza dute paradisu fiskalak ulertzen ditugun lekuetan, ezta? Eta hori ez da kasualitatea. Helburu nahiko lukratiboa daukate, FIFA, UEFA eta COI eta bueno, gehienak, eta horretaz baliatu beharko ginateke. Guk uste dugu tarteko urrats bat legokela. Bueno, egin dezakegu eskaria eta naiz eta eskaria lortu, ez? Demagun atzera botatzen dutela. Gure planteamendua, edo bintzat aukera posible modua planteatzen duguna da, bueno, antolatu dezagun, kanporaturik, eskluiturik, gauden sektore guztiek, antolatu dezagun gure burua, gure artean, eta antolatu dezagun txapelketa ireki bat, esklusiboa ez litzatekeen nazioarteko txapelketa bat. Zer gertatuko litzateke hor? Ja, mundu mailan bi txapelketa leudeke da. Zer gertatzen da bi txapelketa egon da? Ba, diru guztia, patrozinio guztiak, merkatu guztia erdibitzen dela. Kominizai hori UEFA-ri, kominizai hori FIFA-ri. Uste dugu horrek bultzatuko lukela edo bideratuko lukela pertainean Euskal Herrian inklusioa, baina hori ez, erdibideko bitarteko horren bitartez. Hau da, ez baldin magaitu uste hon hartzen, modu provisionalean, ba, Euskal Herritarrak beste hainbat nazioekin, estatua izan nahi zez izan, ba, nazioarteko txapelketa baten antolaketaren ondorioz. Bueno, esan dut eta agian zait oso ondo ulertu, egia da, ez liratekela guztiz beharrezkoak nazio mailako kirole egiturak. Zinean sozio bat onartzen baldin badute, erandi ere izan liteke FIFAko kide, FIFAko horrela onartzen baldin badu, ez? Baina zer gertatzen da, batetik borroka bat daukagu, borroka esasi terminologikoa. Hau da, nazioak parte hartzen dute eta gure burua nazio moduan irudiketu beharko duke bertan, ez da? Eta hori nahita nahi ez, bai pasatu egiten da, hori ez, nazio gisa norbere kirola eta Euskal Herritarron kirola nazio gisa antolatzetik, ez da? Zentzurretan, gaur egun Euskal Herriak daukan banaketa administratiboa dela eta hori zinezkoa da epe laburrera, baina bai eman balko gintuzkela urratxak norabide horretan. Hori delako bermerik garrantzitsuena nazioartetxe bide horretan lorpenak izateko, ez da? Eta zentzu horretan, esan dugu, ez? Generazio bat, kirola askotan ez da gingarri esango epe laburrera hori, ez? Federazio propio bat. Baina, epe laburrera bai dela gingarria
herrialde ezberdin arteko topaketak, Euskal Herri mailako txapelketak, Euskal Herri mailako bai, ligak ere antolatu albaldin badira, zentzuretan nola bidetan urratxak ematea, ez? Eta denboran emango da edo eman daiteke konfluentzia bat elementu ezberdin artean, ez? Bai, batasun federatiboa, baita kirolari arteko batasunaren inguruan. Inguru hausnarketa egia da ez dela urtengoa, ez? Hau da, azkeneko urteetan ba, gero eta larritasun gehiagoarekin joan gara ikusten egun hori edo egun horrek hartu duen ezaguarritzea, ez da? Bueno, seitek bitira ni planteatu izan du eta hori da bakoitateiko bat, ez? Kirola, futbola eta horrez ere selekzioen partidua, ez? Ba, masa ekin menuzo garrantzitsua da eta zentzurretan, ba, deigarria sortatzen da, intzidentzia mediatiko handia dauka, eta hor nahi izan dugu eragin. Nahi izan dugu eragin beti da nik uste genuelako ba, futbolaren esparru hori gainditu, eta benetan egun hori baliatuz, edo partido hori baliatuz, lortu beharko genukeena zela benetan beste gauza bat buruz txikitea partiduaz harago doana. Eta da, ba, Euskal Herriak nazioartean bere burua saltzeko kirol esparruan daukan daukan eskubidea eta ofizietasunen inguruan zehazki, ez da. Zentzu horretan, eta federazioari esan genio, ne? Eta gu ala uste dugu, faktore desberdinak daude hori izan dadin, baina egia da urteak joan urteak etorri ba, gero eta aldarrikapen kutsu gutxiago eta gero eta jai kutsu gehiago hartu duela egun horrek. Agian esaitek ere, zentzu horretan ez du egin beharreko lan egin. Baina kontua da, bilakatu dela batez ere desfaserako egun batean aldarrikapena oso ikuspegi folkloriko batetik jorratzen da, oso gabonzarrari loturiko elementu moduan ere azaltzen da, eta horrek bere arriskuak ditu ere, ez? Eta arriskutariko bat da, bueno, hori muturrera eraman da, adibidez, pasan urtean garatu zen bezala, ba, horren ondoriak izpidi izatea guk nahi izan genuen gaia baino, ez? Ofizatzenen gaia baino. Baina horrez gain ere, badago beste hainbat elementu, ez? Guk urazken koka legiretan bai ikusi alizan duguna da, ba hori, ez? Petardoak, mengalak, alakoak erabiltzen dira, oso, egia da oso jai giroan loturik, pues, alkolarekin, eta beste hainbat elementurekin azturik. Eta horrek egiten zuena eta egiten duena ere da, benetan, herritarra izan daitekeen eskaria, oza, ofizatzenen eskaria, sektore askok, adin askok, ikuspegi ideologiko desberdin askok apostu egin dezaketen gai baten inguruan elementu horiek tartean sartuta gertatzen dena da, ba, gainontzeko elementuak adibidez usatu egiten direla eta egiten den irudikapena da hori, ez? Ba, oso talde murritz bat alkolari loturik adibidez, bengalei eta zintzurretan ikusten dugu bide horretatik jarraituz gero aldarrikapena bera desitxuratzen dela. Guk, eta zentzurretan egin dugu kritika hau, ez? Guk nahi duguna da, edo saiatuko garana da, egun hau baliatzen aldarrikapenak zentralitatea eskuratzeko, horrek plantatzen du nahi eta nahi ez eskaera transversal bat, herri eskaera bat bilakatzea, eta herri eskaera bat baldin bada, izan behar da bat adin guztietako jendea, bilakaera edo norabide ideologiko desberdina daukan jendea, hau da, planteamendu ahalik eta zabalena izatea. Zentzu horretan orain arteko ereduak ezion laguntzen. Egia da, osea, partidua ez dugu uste partidu hau jorratu beharreko seriotasunekin jorratzen denik, eta hori arrazoietariko bat da, ba, bai hautaketa egiterak orduan, bai arerio hau hautatzerak orduan, baita hori, ez dalako ikusten hemen, inoelako urratxik ematen denik, eta zentzu horretan jendeak ez du gauza serio baten moduan hartzen, eta hain batean normala da. Inori zaio ez ditzaioke burratu badi ez, Old Trafforren Athletic Manchester kontra jokatzen ari denean, bengala bat ataratzea edo petardo bat ataratzea, edo jendea Manchesterren dagoenean hori ez, petardoekin ibiltzea edo megalekin ibiltzea, zergatik ez, zerbait garrantzitsua jokoan dagoelako ez, zer da gertatzen ari dena orain. Batetik ez dela ikusten ezer garrantzitsua gertzen ari denik, eta zentzu horretan ez dio garrantzik ematen eta elementu horiek agertzen dira, baina bestetik egin behar den osnaketa hori da, ez? Elementu horiek azalduz, zein da horren ondorioa? Zein da horren ondorioa batetik mezuari begira, hau da, ze mezu da transmititzen dena, zer behi buruz hitz egingo da batetik, eta bestetik
funtzionatzeko modu horrek bermatzen du, errezten du, zaildu egiten du, benetan ofizialtasun eskaria herritar eskari bat bilakatzea, eskari transversal bat, eskari plural bat bilakatzea, hori da luzatu nahi izan dugun hausnarketa, eta hausnarketa soilik ez, praktikara eraman nahi izan dugu, eta zintxorretan aldaketa, hainbat aldaketa egin dugu, larun bateko egunari behira. Bueno, aurten nahiko planteamendu sumea egin dugu. Aurreko hausnarketari jarraituz edo, hausnarketin jarraituz, eta koherente izan ez hausnarketa horrekin, bueno, jaiari loturiko elementuak ez ditugu antolatuko aurten, eta bai aldiz, gehiago kirolari ariketari loturikoak, ez? Zintzurretan, bueno, bi ekimen nagusi antolatu dugu, batetik argazki herrikoi bat, Pagasarri tontorrean, guardiko amabietan, nahi izan dugu hori ez, orain artekoarekin hautsi, eta, bueno, benetan, Osasuntzua litekeen alternatiba bat planteatzea, eta irekia izatea, irekia zentzu askotan, no? Plantatzen dugu Pagasarriko gailurren argazki bat, etorri daiteke nahi duen oro, baina hasi daiteke igotzen nahi duen lekutik. Hasi daiteke igotzen Arosotegitik, Arrigorriagatik, Errekaldetik, Zabalburutik, zentzuretan plantatu ireki bat, ezta? Eta bigarrenik, areatzatik abiatuta, arratsaldeko seitardian manifestazio bat. Manifestazio izango eta eskalegira aipatu doan, aurretik aipatu duen arrazoiagatik. Nahi duguna da aldarrikapena lehen etxi, aldarrikapena erdigunean kokatu eta bestelako izaera bat eman, eta ikusten duenen horretarako hori, ez, manifestazioaren karakterizazio izan beharko guluke da, eta saiatuko garena da horri aldarrikapen hori aurreko urteetan baino itxura serio bat ebatea. Zentxorretan ere, bertaratuko direni, bai eskatu nahi irenieke, hori, ez, hausnarketa hori egin dezaten, eta seriotasun hori eman diezu egiten ere manifestaldiari. Hau da, guk zerbait egin da ero planteatuta ere, horrek ez du esan nahi, atzetik joango diren milaka pertsonek horrela jarretuko dutenik, ez? Zintzu horretan, hausnarketa bat, batek bere bizikola garrantzi izango luke, hori, benetan manifestazio hori dagokien zuri seriotasuna eman, eta zintzu horretan, ofizialtasunen gaia zentratzeko. Prinsipioz, hausnarketa sakon bati abiatu dugu, ikusten dugurako gure lan hainbat gauzei begira. Ez dela izan behar adina eraginkorra, eta zentzurretan hausnarketa bati ekin diogu. Prinsipioz, aipatu dugu indar gehiago egin behar da, eta indar gehiago egiteko kirol esparrua artikulat du beharko genuke. Kirol esparrua artikulatzea errezara esatea, baina egitea oso zaila. Batetik ez dago kirol bat, kirol disiplina ugari dago, dedikazio maila ugari, eta batetik bestetik lurralde zabal batean zehar barriaturik, ez da. Zentzurretan zaila da, ez da. Baina erronka bat izango dana, epe laburrera gainera, izango da kirol esparruaren artikulazioa, herri mugimendu zabal bat sortu nahi dugu. Horretarako espazio bat antolatu beharko da, hausnarketarako espazio bat, hausnarketa bat bideratu, eta gero hausnarketa horren ondorioz urrats praktikoak ematea, ezta? Zein norabidetan. Batetik izango da, Euskal Herriko kirol egituratzearen inguruan, kirol ez kirol, kirol bakoitzak bere estrategia antolatu eta erabaki beharko du. Eta bestetik hori, ez, nazioarteko txearen norabide horretan, kirol ez kirol ere, kirol bat bakoitzen errealitateretik abiaturik, hori ez, egin aldenaren antolakuntza. Zer da horretarako garrantzitsuena eta funtsezkoa horrein arte beste maila batean egon izan dena, implikazioa, ez da? Edo lortzen dugu benetan Euskal Herriten aldetik, zentzu benetan, bitxat, honen inguruan sinisten duten eta implikatu dutenen inguruan apurtzu bat zertzo bat gehiago ematea, implikazioen bai altuago bat izatea, edo nekesi egingo dugu egin barrako indarra edo presioa. Eta hori izango da erronka. Beste kirolei begira, guk adibidez mendilazterketa bat antolatzen dugu Euskal Herri mailakoa, zikloturista
proba bat, nazio maileko mendi martxa bat, hainbat ekimen antolatzen ditugu, baina gako ez da izango esaitek antolatzen duena, gako izango da gehiago Euskal Herriak berak antolatzen duena. Eta Euskal Herriak berak antolatu izateko, lehenbizi Euskal Herriak, edo Euskal Herriari dagokion kirol atalak bere burua antolatu behar du, eta behin bere burua antolaturik, eta hori da lehenbiziko erangorik garrantzitsuna, benetan ekimenak antolatzen hastea, ez? Epe laburreko erronka hori da, Euskal Herriaren bere buruaren antolaketa kirol esparru hori dagokionean eta Euskal Herria guztiak gara, orduan hori ez, ba, jai egun bat baino gehiago eta bueno, jai egun horretara edo aldarrikapen egun horretara bidaltzen dutzen dugu guzti hori edo zati bat ea implikatzen dugun eta implikazio hori lortuz benetako herri mugimendu bat honen inguruan lortuz bai lortuko dira emaitza, baina lehenbizi hori herri hori artikulatzea oso garrantzitsua da. Bale, ba, horrekoan esan dago erekin, horrekin koherentzian bi kontu aipatuko nintuzke, ez? Batetik, aukera gutxi daude aldarrikapena burutu eta artikulatu izateko, larun bateko bat da, eta aukera hori probesteko deia usatzen dut. Baina urrunago joan nahi nuke, eta planteatu, bueno, aldarrikatzea ondo dago, aldarrikatzea beharrezkoa dela, baina ofizialtasuna berez eta Euskal Herriko kirolaren antolakuntza egunez egun eraiki egin daiteken zerbait dela, baina eraikuntza hori burutu alizateko benetan implikazioa behar dela eta benetan ba, horretan sinisten duten guztiei deiengo nieke ba, gurekin harrematan jartzeko edo haien artean antolatzeko, baina benetan antolatzeko eta norabide horretan lan egiteko. Hori izango bai da berme bakarra, bai, batetik modu endogenoan ere gudaldetik herri moduan alternatiba errela kantolatu alizateko, baina bai bestetik egun oso eroso, bere burua oso eroso ikusten duen klase politiko hori mugiarazteko eta benetan klase politiko hori norabide horretan kuka dezagun, inbertitu dezan, eta benetan nazio moduan urratsak eman ditzagun.